sorpitiaka, txipitiapa, nenbilen hor atze itiraka, hor atzetik biraka, hau ez da nori hau da nik zuri rapa. Eta bukatzeko musika kontuak badakizu ohitura honi ez digula hutsik egiten, eta isa plataforman badok.eusen begira jarrita, alaxe dio Mia Zorrotz makila eskuan, hau ez da nori hau da nik zuri rapa. Ez da ez gure alderik indartsuena, boteretsuena rapeatzea, baina argi behin hasi ezkero arrasto hautziko genukeela. Oraingo honetan gizon festa txiki bat lasai maite zatuztegu, besteak beste, Zigor Dizeta, Odein, Mezielek Rep, Euskal Rapa, Euskaraz, Euskal Herritik, Euskal Herrira eta zergatik ez mundu zabalera. Makilarekin utziko zaituztegu, ez egurtzeko, baizik eta aginte makilarekin, bihar ere bueltan izango gaituzue, eta zuek ere hor bestalanik. Nik ez nauk artista, zero metodo, aurrena naiz tximista, gero sekolo, sartu jelau txoro, zure festan rapero, etzen uten euskera espero, pero sekolo. No es oro, distiratzeun oro, ikusi ze garbi da on zerraldo, inor ez dauta fosil bat izatetik salbu, bizitza honen hasiera barakaldo, inor kulertze aldo, heldu makila, pasaiak peta delba, hartzaiak eta zenbat, sasi letra boso, zazan lesoban, zuen eskukitzek, baino nik base hontan, zikin eskupitzek, begikikitzek, irea baidala geto mentala, zuzai esakabanatuta bizi gehala, hau da erdigunetik ateatako nik asteana, euskera garbina ibiltzez dana. Batzuk ez dena trufati, ez dena lurtzate, bai ez dunari eta ez dena dun bati, ez dena lupaki baina eskemak dudati, ama euskadun berria aita Estremadurati, eta aizu, atzeko atea ez da aizu, baleko txaleko hori ez duzen naizu, ez naizu, gure arteko autarteko kaleko maketoren seme euskaraz ari zaizu. Etxeko maian ikuturik, garaian itxuturik, usaia bihurturik. Hemen ez da zirkulurik, ez dut nahi amari eman gabeko titulurik zehazka. Lehen bazka, sehaska, izan zen mintzatzen asita ezin aska. Arraska, kan, arrastaka, arrakasta, utzi hizkuntza libre itzaka irera doazta. Udei zorpitiaka, txipitiapa, nenbilen hor atze itiraka, hor atzetik biraka, hau ez da nori hau da nik zuri rapa. Gure arma da hitza. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Trafikoari begira, behi 657 errepidean erandion abantzada gaineko pasabidea erabat itxiko dute bi noranzkoetan gaurtik irailaren 19 etenik gabe. Eta behi 57-13 errepidean, Berango eta Eguzkiza artean, galtzada tarteka moztuko dute gaur hasi eta urriaren 31 arte goizeko 8 arratsaldeko 6 arte. Gainera, behi 7 eta 54 errepidean, Barakaldo eta Trapaga artean, errei bat kitxita jarraituko du txandakako pasabidearekin, irailaren 12 arte, gaueko 10 goizeko 6 arte. Eta azkenik, behi 56-31 errepidean, Guinez eta Sopuerta artean, errei bat itxita egongo da, hau ere txandakako pasabidearekin urriaren 31 arte. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Hasi berri den urte politikoan asko hitz egingo da absentismoaz. Hilabeteak dira Euskal Herriko enpresa erakundeak gaia arazo larritzat jotzen ari direla eta erakunde publikoei neurriak eskatzen ari zaizkiela. Sindikatuak ere apurka sartu dira eztabaidan eta kokatze horretan Labek argi utzi du zer iritzi duen auziaz. Entzun Garbine Aramuru Lab sindikatuko koordinatzaile nagusiak Mikel Torres Eusko Jaurlaritzako Ekonomia Lan eta Enpleguko sailburuarekin bildu aurretik emaniko hitzak. Bueno, kontutan hartu behar duguna, edo esan behar duguna da, absentismoa ez dela ni gaur jekin naiz, ez dauka lanerako gogorik eta ez noa lanera, eta erabakitzen den lanera ezkutea. Absentismoa justifikatutako ausentziak direla,
asentismoa baja direla, baja horiek medikuek ematen dituztela, edo asentismoa baimenak eta lizentziak direla, legeetan eta negoziazio kolektiboan jasotako baimen eta lizentziak. Hau da, eskubideetaz ari garela. Mugimenduan itzi izan da astelehen goiz honetan Baionako Jana ikastolan, gurasoak eta irakasleak kafe baten inguruan bilduak diren bitartean, haurrak alde guztietara saltoka eta korrika aritu dira irriz eta oihuka elkarrekin jostetan. Udako oporrei bukaera emanik eskola sartzea izan dute Ipar Euskal Herriko ikasleek lehen mailatik lizeoraino. 55.000 ikasle inguru itzuli dira 3 lurraldeetako ikastetxeetara. Israelgo armadak Gazaren kontrako erasoaldia hasi zuenetik lehen aldiz Benjamin Netanyahu lehen ministroaren aurkako greba orokorra egin dute herrialdean. Atzo Palestinako milizia armatuek iazko urriaren 7an baituriko beste 6 herritarren gorpuak bereskuratu zituzten Rafan eta heriotza horiek are gehiago handitu dute tentsioa. Atzo gauean bertan manifestazio jendetsuak egin zituzten herrialdeko hainbat hiritan, antolatzaileen arabera 1,5 milioi lagun atera ziren kalera eta gaur harago joan dira gobernuburuaren kontrakoak grebara deituta. Israelgo armadaren erasoaldia urtebetera iristear den honetan Netanyahuren kontrako presioa handitu dute. Arraunean, Kontxako banderaren lehendabiziko lehian ere, Urdaibaik eta Arraun lagunakek nagusitasuna islatu da ezbairik gabe, biek ala biek tarte handi atera die bigarrenei 14 eta 9 segundo zerbena eta hori urren ezurren, eta liga irabazi ostean udako bigarren garaikurra eskura daukate. Gabon deizuela, Garbin Aranburu labeko koordinatzaile nagusia, Lakuako ekonomia lan eta enplegu sailburu Mikel Torresekin bildu da astelehen honetan, enplegu kalitatea hobetzea, soldatak duintzea eta lanaldia murriztea eskatu dio labek Lakuari. Labeko ordezkariekin bildu da Mikel Torres ekonomia lan eta enplegu sailburua. Lehendakari ordeak gizarte eragileekin egingo duen bilera errondari hasiera emanez. Enpleguaren eta lan osasunaren inguruko gaiak mahai gaineratu ditu sindikatuak. Enpleguaren kalitatea hobetzea eskatu du, soldatak duinduz eta 1.600 euroko gutxieneko lansariak ezarriz. Lanaldia murrizteko beharra ere azaleratu du. Goizean, ikasturte berrirako ildoak aurkezterakoa, Garbine Aranburu idazkari nagusiak aurreratu duen moduan. Lanaldi murrizketa momentu honetan, estatuan irekita dagoen eztabaidatik haratago joango litzateken lanaldi murrizketa bati buruz ari gara, ez? Etxeko langileen egoeran zentratu dira sindikatuko ordezkariek. Negoziazio kolektiborako eskubidea bermatzeko urratsak ematea eskatu diote sailburuari. Zentzu berean langile migranteen egoerari buruz ere hitz egin dute. Ultraeskuinaren fenomenoaren gorakada, mezu arrazistak ugaritzen ari direnean, guk fokoa jarriko dugu langile migranteek lantokietan bizi dituzten abuso egoeratan. Besteak beste, langile horiek abusuak izan arren, ezin dutelako lan ikuskaritzan salaketari jarri, edo bestelako instantzietan salaketari jarri, bestelakoan beraien lana edo enplegua galtzeko arriskuan daudelako bizi duten egoera irregularra dela eta. Lan osasunan ere zentratu dira lan istripuei eta laneko gaixotasunei aurre egiteko politikak exigituz. Lan absentismoa aitzakia bezala hartuta, patronalak aurrera eraman nahi dituen murrizketa berrien aurka egiteko galdegin diote Torres sailburuari. Hala nola, prebentzio legea betearazteko neurriak har ditzala ere eskatu dute. Asteazkenera arte luzatuko da lehendakari ordea eta eragileen arteko bilera erronda. Asteartean Komisiones Obreras eta UGT sindikatuen txanda izango da. Confebask patronalarekin hitzordua asteazken goizean izango da eta elarekin amaituko du erronda asteazken eguerdian. Torresekin biltzeaz gain ikasturte hasierako agerraldia egin du LAB sindikatuak gaur Bilbon. Garbin Aranburu labeko koordinatzaile orokorrak helburu nagusi bat jarri dio kurtsoari, langileen lan eta bizi baldintzak hobetzen jarraitzea, lan baldintzak eta soldatak duintzea eta langilei kalitatezko zerbitzu publikoak ziurtatzea izango dira laben lehentasunak.
Ikasturte berriarekin batera, hainbat eragilek eman dituzte euren asmoen berri, LAB sindikatuak ikasturte hasierako agerraldia egin du, helburu zehatz batekin. Eta gure helburu nagusia izango da langileen lan eta bizi baldintzak hobetzen jarraitzea, ez? Horretarako ekintza sindikala eta negoziazio kolektiboa baliatzea, baina horretarako ere politika publikoetan aldaketak bultzatzea, politika publikoetan hobekuntzak bultzatzea. Erreforma eta politika neoliberalek aberastasunaren banaketaren desoreka, langileen arteko arrakalak, zaintzen laren kolektibizazio eza eta zerbitzu publikoen ahultzea ekarri dutela adierazi du Aranburuk eta kritika egin dio patronalari absentismoaren harira. Kontutan hartu behar deguna edo esan behar deguna da, absentismoa ez dela ni gaur jekin naiz, ez dauka lanerako gogorik eta ez noa lanera, eta erabakitzen den lanera ez jutea. Absentismoa justifikatutako ausentziak direla, absentismoa baja direla, baja horiek medikuek ematen dituztela, edo absentismoa baimenak eta lizentziak direla, legeetan eta negoziazio kolektiboan jasotako baimen eta lizentziak. Hau da, eskubideetaz ari garela. LABeko koordinatzaileak adierazi duenez, sindikatuei borrokari uko egiteko eskatzea, prekarizazioa onartzea da eta horren aurrean mezu zuzena helarazi du. Guk oso argi daukaguna da borrokari gabe ez dagoela langileen aldeko neurririk, oso argi ikusten duguna da lotura hori, borrokari esker gaur negoziazio kolektibokoan estaldura duten langileen kopurua handiagoa da, borrokari esker enpleguaren suntxiketari aurre egitea lortzen dugu edo gutxienez arintzea lortzen dugu, berriki Zemento Rezolan ikusi dugun bezala. Kurtso hasiera honetan bi bilera garrantzitsuetan hartuko du parte LAB sindikatuak, bata gaur bertan izan du Mikel Torres lehendakari orde eta enplegu sailburuarekin. Eta eskatuko dioguna da, lana, enplegua eta lan osasuna hobetzeko neurrien aldeko lehendakari orde proaktibo bat izan dadila. Eta ez, enpresen aldeko neurriak bultzatuko dituena, ez? Eta bestea ostegunean izango da, osasun ituna martxan jartzeko. Lehen bilera bada, ikusi behar da ere pixka zen marko ezartzen dan, ze metodologia, zenbat bilera, ze denboretan, eta joango gara ere neurri zehatzagoak mahai gainean jartzen. Benetan, osasun itun batetaz hitz egin nahi balin bada, edo osasun sistemak behar dituen edo dituen arazoi heldu nahi bazaie, lehenik eta behin esaten un bezala, aldaketa sakon bat behar da harremantzeko moduetan eta mahai sektorialaren funtzionamenduan. LABek esan du ikasturte honetan langileen aldeko akordioak lortzeko langile antolakuntza eta borroka hauspotzen jarraituko duela. Nafarroan PSNek urte politikoko lehen batzorde exekutiboa egin du. Txibitek osasun erreforma eta etxebizitza politikak jarri ditu urte politiko berrirako helburu. Maria Txibite PSNeko idazkari nagusi eta Nafarroko presidenteak ikasturte politikoari hasiera eman dio bere alderdiaren indarra azpimarratuz. Gizarte gaietan lehentasunak ezarriz eta Nafarroaren egungo estatusaren eta autogobernuaren defentsan irmoak izango direla ziurtatuz. Abrimos este curso político con la fortaleza de un partido unido, de un partido cohesionado, con ilusión para seguir construyendo desde el diálogo y desde la centralidad política. Txibitek dioenez, lanean jarraitu nahi du Nafarroa Espainiaren abanguardiako erkidegoa izan dadin. Naiz eta batzuek hondamendiaren Nafarroa margotzen jarraitu. Empezamos el curso con récord de empleo, con los datos de paro más bajos del país, con unas perspectivas de crecimiento económico estables, con una economía dinámica, abierta y además con unas cuentas públicas las más saneadas de este país. Empezamos también este curso con promesas cumplidas, ejecutando proyectos como los túneles de Belate, avanzando también en esa segunda fase del Canal de Navarra que otros paralizados y con otra de las promesas cumplidas como es la gratuidad de las plazas públicas del 03. Lehentasunezko 5 helburu aurreratu ditu. 2025erako aurrekontuak onartzea, osasun sistemaren erreforman aurrera egitea, industria eraldaketa bultzatzea, etxebizitza arazoei aurre egitea eta gorroto diskurtsoen aurrean bizikidetza sustatzea. Osasun sistemari dagokionez, Maria Txibitek uste du anbiziotsuak izan behar dutela eta egiturazko erreformak planteatu behar direla.
Horren arira, osasunari buruzko forulegean, herritarrek eskatzen duten mailan erantzun handi nahia eta ausarta ematea adieraziko dutela aurreratu du. Ildo beretik, industriari buruzko forulegearekiko konpromisoa adierazi du. Lehentasunen artean, etxe bizitza eta irisgarritasun arazoi aurre egiteko beharra aipatu ditu. Gazteak landaremuetan bizitzen gera daitezen. EAJak bere ordezkaritza gorenarekin abiarazi du urte politikoa zarautzen alderdiko eta erakundetako buruzagi nagusiak elkartuz. Andoni Ortuzar, Andoni Ortuzar, Euskadi Buru Batzarreko presidentea, Eusko Jaurlaritzako lehendakari Imanol Pradales, Eusko Legebiltzarreko presidente Bakartxo Telleria eta Gipuzkoako aldun nagusi Eider Mendoza. Eusko Alderdi Jeltzaleak ere hasi du ikasturte berria eta horretarako ekitaldia egin du Zarautzen. Bertan izan dira Andoni Ortuzar, Euskadi Buru Batzarreko presidentea, Imanol Pradales lehendakaria, Bakartxo Telleria Eusko Legebiltzarreko presidentea eta Eider Mendoza Gipuzkoako aldun nagusia besteak beste. Ortuzarrek EH Bilduren aurka egin du Osakidetzaren arira Ezkerreko koalizioak Legebiltzarrean aurkeztutako ekimenengatik. Ilusioa eman zidala otxandean hori entzuteak Osakidetza debate politikotik atara behar zela eta lehendakariaren maila eraman behar zela herri akordio bat lortzen saiatzeko. Otegik ere berdin esan zuen aurreko astean, baina aste honetan zer gertatu da? Hainbat ekimen planteatu dituzte Legebiltzarrean. Horietako batzuk Osakidetzaren inguruan, baina denak oso tonu zakarrean, manipulatzeko asmoarekin, esate baterako laudioko agaiarekin bezala, demagogia merkea eginez, gauza bat esan eta kontrakoa egin. Zoritzarrez, ematen du betikoak direla, diskurtso aldatu bai, itxurak aldatu bai, baina matraka berberarekin jarraitzen dute. Joseba Egibarrek bere aldetik azpimarratu du Euskal Abertzaleek autogobernuan jauzi kualitatiboa eman nahi badute, akordioak beharko dituztela estatutuaren etsai izan direnekin. Ezker Abertzaleari erreferentzia eginez. Euskal Nazioaren eraikuntza dela gure zutaberik nagusiena. Euskal Nazioaren eraikuntza. Gu ez gara jaio beste nazio baten eraikuntza jorratzeko. Euskal Nazioaren eraikuntza baizik. Bien bitartean, Euskadi Buru Batzarreko presidenteak Eusko Alderdi Jeltzalearen biziberritze eta eguneratze prozesuan parte hartzera deitu ditu militanteak. Ezker Abertzaleari dagokionez, naiz irratian izan da gaur, Arnaldo Otegi EH Bilduko bozeramailea, adi esandakoei. Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaile nagusiak adierazi duenez, Imanol Pradales lehendakariak eta Eusko Jaurlaritza berriak zuzendu egin dute Osakidetzaren egoera aitortzeko modua aurreko gobernuarekin alderatuta. Hala ere, bere hitzetan momentuz aldaketa horiek formetan daude eta termino estetikoetan ez geratzea espero du etiko eta politikoetan baizik. Naiz irratian egindako elkarrizketa batean Otegik adierazi du Inigo Urkullu lehendakariak ukatu egin zuela Osakidetzak arazoak zituenik eta konspirazio bat zegoela EH Bildu gidatuta langilek mugimenduarekin eta sindikalgintzarekin eta horrek itxura txarra ematen ziola Osakidetzari. Zentzu horretan gobernu berriaren aldaketa positibotzat jo du eta EH Bilduk aspaldidanik planteatu izan duen esparrura etorri direla baieztatu du. Hau da, mahai berean eragile sozial, sindikal eta politikoak biltzea Osakidetzaren egoerari heltzeko. Hala ere, EH Bilduko koordinatzaile nagusiak uste du aldaketa hori oraindik formetan dagoela eta garrantzitsutzat jo duen arren, EH Bilduk egoeraren mamiari buruz hitz egin nahi duela esan du. Egoera honetara eraman gaituzten politika publikoak ez direla konponbidea iritzi dio eta bere ustez privatizazioa, prekarizazioa, kalitatezko zerbitzu publikoa eta gisako gaiak jorratzeko eta osasuna giza eskubidea dela planteatzeko garaia iritsi dela baieztatu du. Gaineratu duenez, horri buruz hitz egitera joango dira eta haien ekarpenak egingo dituzte. Kurtso politikoaren hasiera ekitaldian lehendakariak proposatu zuen itun etiko azkaldetuta, Otegi ados agertu da etikaren inguruko eztabaidarekin. Termino eraikitzaietan egiten baldin bada baliozkoa izan daitekeela uste du.
Hala ere, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako politikan ez dagoela Espainiako estatuan ematen den polarizazioa eta krespazioa zehaztu du. Agian, Nafarroa garaian badago horrelako zerbait esan du, eskuin eta mutur eskuin Espainiarrak eragindakoa, baina 3 probintzetan ez. Ernai gazte antolakundeko 153 kideri isunak jarri dizkiete Aitor Zelaia eta Galder Barbadoren espetxeratzearen aurka mobilizatzeagatik. Hau salatzeko protestara deitu du gazte antolakundeak igande honetan Donostian, ikusi zabaldu duten bideoa. Edozer egiteko prest daude gu gelditzeko. Aldaketak blokeatzeko. Dagoenarekin konformatu gaitezen. Gauzi, zutitu eta ekin. Besterik ezin dugu egin. Ameslarien belaunaldi berri bat dute parez pare. Beheak eta goiak irensteko prest dagoena. Zin egiten dizuegu, guri baino garestiago aterako zaiela. Olatuan altxatuko gara. Bat eginez, independentziara. Polizia agenteetan taser pistolen erabilera areagotzen ari den garaiotan esan sindikatuak eskaera bat egin die Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuari eta Eudeli ertzain eta udaltzain guztientzat taser pistolak izatea. Ipar Euskal Herriko ikasleek astelehen honetan abiatu dute ikasturtea, 110.000 ikasle itzuli dira ikasgelara Lapurdin, Nafarroa Beherean eta Zuberoan. Bi saile elebidun irekitzen ditugula aurten, sartze honetan. Bat, Baiona iparraldean eskola honetan, 28 izen emaiterekin, eta hori azpimarratzekoa da irekiera batentzat eta auzo honetan. 28 familiek izena eman dute haien aurra saile elebidun batean ikasteko, euskara ikasteko Baiona iparraldean, eta beste bat Gizea auzoan. Autotako ume aulkien araudi berria sartu da indarrean, araudi zaharraren arabera fabrikatu diren ume aulkiak saltzeari utziko diote araudi berriko aulkitxoek segurtasun kontrol gehiago pasatzen bai dituzte albo talketarako probak barne.
Gasteizko prostituzio etxe bateko 2 arduradun atxilotu zituen ertzaintzak larun batean eta beste arduradun bat ikerketapean dago haiei laguntzeagatik. Atxilotuei zera egotzi diete prostituzio etxean, bertan prostituzioan aritzera behartuta zeuden emakume batzuei sexu esplotazioa egitea. Ertzaintzak 2 emakume atxilotu ditu Gasteizen. Zuzentzen duten prostituzio lokalean aritzen ziren emakumeak esplotazio baldintzetan lan egitera behartzea egotzita. 3. emakume bat ikerketapean geratu da. Lokaleko langilea izanik, atxilotutakoak bertan ez zeudenean hauen ardurak bere gain hartzea egotzita. Larun bat goizean egin ziren atxiloketak, lokalean ohiko ikuskapena egin eta gero. Bertan aritzen diren emakumeek esplotazio baldintzak azaldu zituzten orduan. Salatu dutenez, ordutegi zorrotzak bete behar zituzten bizitza pertsonalerako tarterik gabe. Horrekin batera, janzkerari buruzko arauak bete behar zituzten eta kanpoan lan egin eta gero lokalera bueltatzera behartzen zituzten. Era berean irabazitako diruaren 70% arduradunei eman behar zioten. Emakumeekin hitz egin eta gero, ertzaintzak lokaleko arduradunak atxilotu zituen, prostituzio delituak egotzita eta 3. emakume bat ikerketapean jarri zuen. Atxilotutakoak aske geratu ziren igandean, epailaren aurretik pasa eta gero. Iruñean, etorkinen babeserako elkartek irtenbide duinak eskatu dituzte Deskalzos kaleko harrera lokaleko pertsonentzat. Iruñara goaz bertan izan bai da Irune Rejano lankidea. Migratuendako informazio gunea kolektiboak eta SOS Arrazakeria Nafarroak prentsaurreko bat deitu dute gaur Deskalzos kalean egoera larrian dauden pertsonak hartatzeko, erabili den lokalaren inguruko egoeraren berri emateko, bizilagunekiko harremana eta udalak duela gutxi bertan lo egiteko eman duen debekua izateagatik. Kolektiboek salatu dutenez, erabiltzaile gazte horiek kale gorrian geratuko dira berriro ere, elikatzeko aukerarik gabe, gaua emateko lekurik gabe eta beste inolako baliabiderik gabe. Duela aste batzuk, Deskalzos kalean lokal eraberritu bat ireki zen. Edonorentzat zabalik dagoena. Atseden hartzeko, kideekin biltzeko eta otoitz egiteko. Bizitokirik ez duten dozenaka gazte leku bat izan dute aste batzuetan zehar beren ondasun apurruak gordetzeko, eguzki galdetatik eta euritik babesteko, atseden hartzeko eta gutxieneko harrera jasotzeko. Gizarte kolektiboen elkartasun eta laguntza proiektuak nabarmendu dituzte. Ekimen pribatu batetik eta modu altruistan, bazterkeri handiko egoeran dauden biztanleei arreta ematen dietelako. Herritarrak elkartasuna adieraztera eta ahal den neurrian laguntzera animatu dituzte. Alternatibak eskaintzen dituzten proiektuak dira, administrazioak eskubideak bermatzen ez baititu. Pertsonak sistemaren ertzeetara kanporatuz. Iruñeko udala eta Nafarroako gobernua konponmendirik ez emateaz gain, beste kolektiboek hori egitea eragosten ari dira. Elkarri laguntza, Elkarte Fundazioa, Aritu, Mugak Zabalduz, Oxfam, Paris 375 eta Salaketa Nafarroa kolektiboek eta entitateek bat egin dute salaketarekin. Euskalgintza alorrean, Euskal Herrian Euskarazek protestara deitu du irailaren 10ean Gorka Torreren alde eta Euskararen aurkako oldarraldi judizialaren kontra. Izan ere, Gorka Torre Euskal Herrian Euskarazeko kidea epaitua izango da egun horretan. Etorkizun eza Euskarari. Hau da, zapaltzen dute Euskara eta ez digute emaiten posibilitatea gure eguneroko bizia Euskaraz egiteko. Eta horregatik, guk koadro legal hori desobeditu behar diogula diogu, eta gaurko mezoa hau izango da. Euskaraz zapaldua den tokietan desobedientzia eta intsumisioa. Euskal Herrian lehentasunez Euskaraz. Gora Euskal Herri Euskalduna! Gora! Gora Euskal Herri askatu da! Gora!
Udasasoia igaro eta ikasturte berriari begira jartzeko garaia da, eta hasiera berri ez gabiltzala euskara ikasteko une ezin hobea dela ere esan dezakegu. Gaia hitz egiteko gurean dugu Aize Otañoa Ekaren artezkaritza kidea. Ongi etorri Aize. Kaixo, arratsaldeon, mila esker. Bai, zuri, esan bezala, uda garaia amaitu zaigu askori, nolako uda izan duzua Ekan? Bueno, egia esan oso ona, herritar askok izan dute aukera euskara eroso ikasi ahal izateko. Urtero bezala eskaintza zabala izan dugu udan, barnetegiak izan ditugu alde batetik, eta bertan euskalduntze barnetegiak, familia barnetegiak eta azterketa barnetegiak izan ditugu. Izen ematea oso ona izan da, eta bai ikasleak, bai irakasleak oso gustora aritu dira, testu inguru horretan euskararen bueltan, eta gero bestetik euskaltegietan ere ohi bezala uztailean izan ditugu ikastaro trinkoak, eta orain irailean beste ikastaro trinko batzuk eta azterketa prestatzeari begirako ikastaroak ere abiatuko ditugu iraila bukaera arte. Beraz, uda probetxugarria. Lantalan izan zarete beraz, gainera, uda sasoiari begira euskararekin loturiko hainbat berri izan ditugu, nabarmentzekoa dugu, saretan bolo-bolo izan den gaia, Itziar Ituñok Bilboko pregoia euskara hutsean egin izana, eta ondoren egindako adierazpenak, hau da euskaltegietan matrikulatzeko dei egin zuen. Nola baloratzen duzue egindako adierazpen hauek? Bai, balorazioa oso ona da, ez? Azken finean, bai euskeraz bizi geran herritarrok edo euskeraz etorkizunean bizi nahi duten horiek beharrezko ditugu kulturre referente euskaldunak eta halako pertsona esanguratsu batek, ez? Testu inguru horretan euskeraz eroso eta harro bizi dela adierazi izana eta herritarrak horretara animatu izana, oso ondo baloratzen dugu. Egia da bestalde, halako kontuak arruntak izan beharko liratekeela, ez, etorkizun batean. Arruntak izan beharko lirateke, gainera askotan esan izan da, lehen aldia izan dela euskara hutsean egin dela pregoia eta ez da hala, ez da? Bai, hala da, beste batzuetan ere nala izan da, baina badirudi ez, Itziar Ituñok egindako horre hautsak harrotu dituela, eta euskararentzat behintzat ona bada, eta alde horretatik pozik gaude. Esan berri duzun bezala, eroso eta harro, euskaraz eroso eta harro hitz egitera bultzatzen ditu Ituñok, zuek ere hori duzu helburu, ezta? Bai, gaur bertatik Euskal Herriko euskaltegi guztiak zabalik ditugu, ez? Eta animatzen dugu gaurtik herritar oro euskaltegietara gerturatu dadin, ez? Euskara ikastera. Asteazkenean egingo dugu nazio mailako matrikulazio kanpainaren agerraldia, baina gaur bertatik gogotsu eta pres gaude euskaltegietan nahi duen hori harrera egiteko eta informazioa eskaintzeko. Matrikulazioaz gabiltzala, abat mailako euskara ikasleek orain arte ordaintzen zuten matrikularen laurdena, ordainduko dute aurrerantzean Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako edozen euskaltegitan. Berri ona dela uste duzue? Bai, ondo baloratzen dugu albiste hau, egia da, ez? Azken urte hauetan Eusko Jaurlaritza doakotasunerako bide horretan urratsak ematen ari dela. Pasaden ikasturtean, ez, esaterako 16-18 urte bitarteko zuzendutako diru laguntza lerro bat ere abiatu zuten, eta jakina horrelako albisteak beti beso zabalik hartzen ditugu. Dena den, azpimarratu nahi deguna da, ez, guk doakotasuna ulertzen degula ikasleak dirurik aurreratu behar izan gabe. Eta herritar orok uste dugu eduki behar duela eskubide hori, orduan espero dugu, ez, etorkizunean hala izatea, bitartean halako urratsekin konformatu behar eta jakina ondo baloratzen dugu bai. Zer esango zenieke euskara ikasi nahi duen herritarrari? AEK-ara gerturatu dadin esango nioke, ez, azken finean AEK-ako euskaltegi guztietan aukera izango du euskara eroso ikasi ahal izateko, ez, guk gurean eskaintza integrala daukagu, aurrez aurreko eskolak ditugu, herritarren beharrei eta helburuei egokituta,
Horretaz gain online ikastaroak ere baditugu, praktikatu egitasmoak, euskararen erabilera praktikan jartzeko, normalizazio planak ere martxan jartzen ditugu, iruditzen zaitez, AEKan eta Euskal Herri osoan dagoela kontuan hartuta, badela lekua, edonorentzat euskara eroso ikas dezan. Ikasteko garaian, eskola bezala buruan izaten ditugu ikasgelak, baina ikasgeletatik harago doan eskaintza duzu zuek, ezta? Bai, hala da. Aipatu bezala gure eskaintza integrala da eta euskaltegietan soilik ez dugu eskaintzen, euskaltegitik kanpo ere, udaletan, ikastetxeetan, enpresetan, euskara eskolak eskaintzen ditugu eta horretaz gain ere aipatu bezala hizkuntzaren normalizazioan ere normalkuntza planak ere egiten ditugu, horretaz gain ere itzulpen zerbitzua eta zuzenketa zerbitzua ere badaukagu eta jakina izu aldizkaria ere hortxe daukagu, euskeraz ikasten ari den horri zuzenduta eta ikusten da askotarikoa dela gure eskaintza. Eta askotarikoak izango dira ere ikasleak, jatorri ezberdinetako ikasleak izango dituzue, adin desberdinetakoak, helburu desberdinekin. Bai, hala da, 16 urtetik aurrerako herritar oro dauka gurera gerturatzeko aukera, eta esan bezala denetarik helburu ezberdinei begirako eskaintza daukagu eta behar ezberdinei lotutakoa, etor daitezke euskalduntzera edo euskeraz gehiago ikastera, azterketari begira azterketa prestatzera, lanean erabili ahal izateko, horri zuzendutako baliabideak ikastera, aisialdian edo familian gozatzeko, euskara ikastera, edonor daukalekua gurean. Lanean jarraituko duzu beraz, azkenik, bada euskararekin loturik azpimarratu nahiko zenukeen punturik? Bai, gustatuko litzaidak gogora ekartzea pasaden urteko, urte honetako korrika, 23. korrika, egia esan azken urteetako korrikarik erraldoiena izan da, eta, uste garrantzitsua dela, berriro gogora ekartzea, zenbat jende ateratzen kalera euskeraz harro bizi nahi duela aldarrikatzeko, eta, norabide horretan, gonbidatu nahi dut herritar oro, gurera gerturatu dadin, euskara eroso ikas dezan, eta horretaz gain bide batez ere instituzio nagusiei eskatu nahi diegu aldarri horiei erantzuna emateko plana martxan jarditzaten. Norabide honea zabiltzate AEKatik zalantzarik gabe, mila esker Haize Otaño AEKaren artezkaritzakidea, laster izango dugu zuen berri. Mila esker. Gai zaldatuz, Basaizeak, Baztango gaztea asanbladak eta Erratzungo gazteak bigarnez elkartu dira Izpeiko bestak antolatzeko, irailaren 20 eta 21 ospatuko dituzte. Argi ikusi dezakigu asignazio hori. Betidanik euskaraz bizi izan garen hirietan ere erdarak geroz eta eremu gehiago irabazten ari da, izan ahemanetan edo kultur alogean. Ondorioz, gure referente propioak ez dira sortzen ez da biderkatzen ere. Eskuara baztertzen ari gara, bigarren mailako hizkuntza bilakatuz, gure hauetatik kanporatuz. Pare bat azterlanei helduko diegu orain, 2000 preso daude Euskal Herriko espetxetan ikerketa baten arabera, aditxetasunei.
Euskal Herriko eta Kataluniako zientzialari talde batek minbiziaz duten zelulak kutsatu eta ordu betera haute ematen dituen adimen artifiziala garatu du. Leuzemia kasuetan lortu dute, hau da odoleko minbizi mota batean. Langileekin loturiko auziei dagokionez, Cementos Rezolako gatazkari begira, badugu berririk, Adi. Añorgako Cementos Rezolako langileek enpresak iragan astelenan bidalitako proposamena babestu dute, labeko baten bidez jakinarazi duenez. Sindikatu horrek elaren erabakia kritikatu du batzar orokorrean partea ez hartzeko agindua eman zuelako. Elak bere aldetik baina bere borroka bide judizialetik jarraitzen duela adierazi du. Labek ziurtatu enpresak iragarritako kaleratzeak hemendik aurrera hasiko direla gauzatzen, zementu fabrikako batzar orokorraren bozketak enpresaren azken proposamena bermatu ondoren. Sindikatu horrek aitzetxe egin duelak parte hartzaileei bozketan parte ez hartzeko irizpidea eman duela, eta beraz Labek salatu du langileen iritziaren gainetik sindikatuaren interes korporatiboa agerian utzi duela elak. Bestalde, elak ondorengo harrean adierazi duenez, Labek sindikatuaren eta enpresaren artean negoziatutako proposamena bozkatu nahi izan du 54 lanpostu suntsitzea ekarriko lukeena. Elaren arabera asanbladako partaide multzo handi batek bozketan parte ez hartzea erabaki du edukiak guztiz eskasak zirelakoan. Hori ala Laben proposamenak 34 langileren abala baino ez du lortu plantillako 100 langiletatik. Horren aurrean elak langileen babesarekin bide judizialarekin jarraitzea erabaki du. Helburu nagusi batekin, Añorgako Cementos Rezolako enplegu suntsitza saiesteko helburuarekin. Eta horrela fabrikaren etorkizunaren aldeko apustua egiten du, baita lantegia borondatez utzi nahi duten pertsonek bizimodu duina izateko baldintzak bermatu nahi ez ere. Nazioartean, Frantzian, Emmanuel Macron Frantziako presidenteak Bernard Cazeneuve Frantziako alderdi sozialistako lehen ministro ohiarekin bildu da gaur goizean, gobernuko buru izendatzeko gehien entzuten den izenetako bat da Frantziako alderdi sozialistako lehen ministro ohiarena, naiz eta ezkerrak ia osorik esan duen ez duela nahi. Hasia da greba orokorra Israelen. Israelgo aireportuak eta errepide eta kale asko blokeatuta daude astelehen honetan lehen ordutik.
seri batzaba. Euskal Herrira bueltan kultura gaietaragoa, zekin atorra sagasti ze berri dugu? Donostiako zinemaldiaren 75. edizio honetan Euskal Ekoizpenek ordezkaritza izango dute sail guztietan, sail ofizialetik hasita, hainbat izango baitira, ordezkaritza eta leian arituko direnak. Irizar sarirako leian gainera, Euskal Ekoizpen oneraren sariaren leian, hainbat ekoizpen izango dituzue, Williams anaietatik hasita, Chaplin garaibateko ikusentzunezko txuribeltzekoaren ondare erromanikoa, edota besteak beste, irakurketa edota lekukotza feministak dakartzatenak. Euskal Ekoizpenak ugari izango dira beraz beste urte batez, eta esandakoa leioa zabalik nazioartera, eta nazioartetik Euskal Herrira noski baietz, Euskal Zinemaren eskutik eta Donostiako nazioarteko zinemaldiaren eskutik. Carmelo, Chemari, Nire bizizan umetako esan dut, apurtxu bat entretenimendua izan zala, ez? Orduan ez eguan beste gauzarik. Dizdiz egiten zuten begiek ilunpean, baita orain ere, beren bizitzetara ekarritako argumentuak gogoratzean. Errenteriara goaz bertan izan bai da udane Arbeo lankidea jantziaren zentroan, ezagutu dezagun. Duela 150 urteko emakumeak nola jantzen ziren jakin nahi duzu? Etorri Errenteriako jantziaren zentrora eta garai hartako arropa probatu. Belle Époque garaira salto egiten dugu, eta Belle Époque garaia zan, 19. mendearen amaieratik, lehenengo gerra mundiala bitarteko epe hori. Epe horretan ze gertatzen da, klase sozial berri bat sortzen da, burgesia deitzen den klase sozial bat, eta ordurarteko noblezia edo aristokratekin alderatuta beraientzako aisialdia garrantzitsua da. Lana bai, dirua egitea bai, baina aisialdiak ere garrantzi handia daka. Eta aisialdi horretan, gauza asko prestatzen dituzte, izan daitezke dantzak, izan daiteke kirola, eta aisialdi horretara ere bai batzen dira nobleak. Orduan, erakusketa honetan, beti ere emakumea oinarri hartuta hori aipatzen dugu. Emakumearen aisialdia gauez eta egunez. Gauez, salto egingo dugu atzera eta Donostiara goaz. Donostiko Gran Casino de San Sebastianera. Kasinoa 19. mendearen amaieran zabaldu zen, eta justo erakusketaren atzeko aldean lona handi bat ikusiko dugu, eta lona hori da kasinoaren dantzalekua zena. Areto hori, gaur egun Donostiako plenoak egiten diren aretoa da, berdin dago. Eta orduan egiten duguna da, emakumeak gauez eta dantzan ari dira. Momentu honetan, nolabait esan moda Frantziak markatzen du. Eta orduan, eramango duten arropa Frantziatik datorren estiloa da. Justo, frentean dauzkagunak dira, kirola egingo duten emakumeak, alegia, egunez dagoen aisialdi hori.
Eta kirola, emakumeentzako kirola, sortzen da Erresuma Batuan. Erresuma Batuan sortzen da, eta kirola egiteko hasiera batetan emakumeek erabiliko dute, normalean kalean, egunero erabiltzen duten arropa bera. Traba, gonak luzeak dira txorkatileraino, kortxea, armazoia, kapelak, sekulako kapapila eta koiak. Orduan, polikinaka emakumeak kirola egin ahal izateko hasiko da moldatzen arropa hori. Eta moldaera edo arropa berri hori Erresuma Batuan sortuko da. Beraz, kirol moda, kirolakin batera, Erresuma Batutik dator. Bitxikeriak eta kirolari begira, hemen dauzkagu 5 kirol aukeratu ditugu. Lehenengoa, bizikleta, txirrinda. Bueno, esan dezagun, txirrinda emakumearentzako izan zela sekulakoa. Emakumearen askapenerako oso importantea. Kontutan eduki garai honetan emakumea mugitu ahal izateko edoinez, edo dirua zuenak edo zaldiz. Bizikletak emango dio emakumeari askatasun hori, demagun, baserritik herriraino jesteko edo mugitu ahal izateko. Oso gaizki hartu zuten gizonezkoek emakumea bizikletan ibiltzen hastea. Medikuek esaten zuten osasunerako oso txarra zela. Antzutasuna ekarriko ziela emakume horiei, biraok hartzen zituzten, harrikatu egiten zituzten, eta hasi ziren emakumeak bizikletan taldean joaten, bata bestea babesteko. Amelia Bloomer aipatu behar dugu. Eta nor da Amelia Bloomer? Amelia Bloomer Estatu Batuetako emakume sufragista bat da, oso garrantzitsua, emakumearen eskubiden aldeko aintzindaritako bat, bai botoa, tabar, eta Amelia Bloomerrek sortu zituen eta berak jantzi zituen lehendabizikoz oso ausarta galtza batzuk txirrindan ibiltzeko. Eta galtza horiek Bloomer deituko dira Amelia Bloomerren omenez. Eta hemen daukagu, justo erreplika bat. Erreplika aipatzen dut. Erakusketa honetan ikusiko dugun arropa guztia erreplikak dira. Erreplikak dira garai bateko argazkiak edo garai bateko museoetan dauden jantzi originalen argazkiak ikusita. Baina badaude objektu batzuk jatorrizkoak direla, garai horretakoak originalak, eta dira 20. mendearen hasierakoak. Besteak beste, tenislariak daraman raketa, txirrinda edo bizikletare bai, mende hasierakoa da. Kapelak, hor badaude 3 kapela, garai horretakoak direla. Amazonak daraman fusta objektu horiek, bai dira jatorrizkoak, garai horretakoak. Erreplikak Ramon Garziak egin ditu, eta nor da Ramon Garzia? Ramon Garzia jantziaren zentroko arduradun nagusia da. Ramon Garzia bere ogibidez sastrea da, eta hemengo jostun lan ia guztiak berak egin ditu. Esaten dudanean ia, nahi dut esan, jantziaren zentroaren lantaldea 8 lagun gara, eta 8 horien artean ere baditugu beste 2, aipatu beharrak ditut, Marisa eta Laitz, eta Marisa eta Laitzek ere jostun lanak egiten dituzte. Baina gehiago da, gerora erakusketa iraunkorrean barruan dauden jantzi azpiko gona eta arropa guzti horiek edo josi behar dira etiketak eta gauza txiki guzti horiek barruko lan hori dana bien artean egiten. Eskozenoa Euskal Nortasunaren inguruko hausnarketarako plataforma bat da. Mundu eta kultura globalizatuen errealitatean Euskaldun izatea zer den eta zer izan nahi duen pentsatzeko gunea. Adi. Eskozenoa mundu eta kultura globalizatuen errealitatean Euskaldun izatea zer den eta zer izan nahi dugun pentsatzeko gunea da. 2021an abiatu zuen DOT kooperatibak. Bere helburua nagusiki da Euskal Nortasunaren inguruko plataforma bat sortzea, herritarren hausnarketak sustatzeko eta sortzeko eta bilgunerako leku bat izateko eta gero sortzaile ezberdinek hausnarketa egitatik ateratzen den horri forma emateko edo gorputza emateko. Bada Arantzazu Eskozenoaren 2. hausnarketa eta sormengunea izan da. 4 euskal gazte referentek eta 4 fraidek hausnarketa partekatua egin dute gai honen inguruan. Nolakoak izango dira etorkizuneko euskaldunak? Frantziskotarrek, Eskozenoan, egin dira solasaldi ezberdinetan esaten duten bezala, agian beraiek ez dakitela zer daukaten irakasteko etorkizunak kezkatzen dituen gazteei. Baina bai dute zer transmititu,
ze arantzazun jaso delako nolabait, ez? Badaude istorio asko, historia handi bat osatzen dutenak, eta badaukate lekuko bat, bizipen asko elkartzen dituen lekukoa, eta hori izan da, ez? Solasaldi hori, dialogo hori sortu nahi izan dugu, uste dugulako badagoela zer esana arantzazutik ere. Euskalduntasunaren irudi kolektibo berriak erekitzen jarraitza helburu gazte galderabanarekin jo dute Fraidengana. Egia esan 4 eremu ezberdinetan egin ginuten, bat arte garaikidearen inguruan arantzazuk duen historiari buruz, beste bat euskera eta euskara batuaren inguruan eta kulturaren inguruan, espiritualitatea eta naturaren inguruan eta etorkizunaren inguruan modu generikoago batean. Eta egia esan oso konexio bereziak eman ziren gazte eta Fraiden artean. Duplako gari jartzen duzu abeslaria frantziskotar batekin euskara batuaren sortzaile talde batean egontzena, eta hor sortzen diren zubilanak, zubigintzak, balioa ikaragarria du, bai batarengan eta bai bestearengan, ez? Eta beraien mundu eraketan, begiradan. Bueno, nik esan behar dut, proiektu honetan ustekabe ibili naizela. Baina neure aldetik ustekabez esan ziren, bada enpresa bat dot izenekoa, eta gainera azpien puntutxu bat du. Ingelesak jakin behar da hemen orduan. Gero esan ziren, eta proiektuak euskoezeno du izena, euskozen, osea, raroa. Pliozeno eta antropozeno, eta horren ondorengo garai zera bat izango, eta euskozeno hau, bueno. Eta gero, eta arantzazutek egin behar du. Arantzazutek egin behar du nola etorkizuneko Euskal Herria amestu eta irudikatu. Iruditzen, permeran. Eta gero, eta zeuk eta elkarrezketa batzuk egin behar dituzte, arantzazuko fraileekin eta zutarteko ere bai. Nire zalantzatxoa, baina, bertatek emanuen baiezkoa. Eta gero, eta gainero hitz egin behar duzu, zearekin dupla izeneko talde batekin, duple izena. Dupla bikote, kantari boikotia, bere ale internetera, zein den dupla izena. Eta nire aldetik, garirekin gari Uriarte, garirekin nik uste bere ala eukin nuela, sintonia bat sortu zela, hitz egin genuen, batez ere euskera aldetik, hori izan zian zuek euskera aldetik, arantzazu euskera, eta euskera aldetik, eta jakina, bereiek euskera erabiltzen dute, baina arantzazuk erabili izan duen euskera akademiko hortatik pizkatxo bat aparte, hau da gazteentzako. Eta hori izan zen interesantia, hain zuzen, euskera batu, euskera akademiko, euskera zera hortan normalizatua, eta beste euskera formak nola konektatu behar duten eta beharrezkoa diren euskara bizia nahi baldin badugu. Hau izan zen eta uste dute, adiskidek elditu ginela uste dute elkarrezketaren ondoren gari eta biok. Iraganetik ikastekorik badugu gaur egun erronkei erantzuteko, eta arantzazu bada horretarako gune. Testuinguru horretan euskozenoak bere bidea egiten jarraituko du horrelako beste gune batzuk sortuz, euskaldunen etorkizunaren inguruan amesten jarraituz. Azkenik kirolean Kontxako banderaren inguruko azken berriekin gatoz. Adi. Arraun Lagunak eta Urdaibai nagusitu dira Kontxako banderaren lehen jardunaldian. Hoi bezala iraian sartzearekin batera aurreneko 2 igandeetan Kontxako bandera ospatzen da. Iragan igandean lehen jardunaldian lehiatu ziren, emakumezkoak aurren eta gizonezkoak ostean. 8 traineru lauko 2 txandatan. Emakumeen artean Arraun Lagunak, Astillero, Txapela, Donostiarra, Ibaika, Kaiku, Orio eta Tolosaldea ibili dira. Bada Arraun Lagunak gaiendu da alde handiarekin. 9 segundora Orio iritsi da. 3. Tolosaldea 12 segundora sartu baita eta 4. Donostiarra izan da 13 segundora iritsiz. Gizonezkoetan Kabo, Donostiarra, Getaria, Hondarribia, Kaiku, Orio, Urdaibai eta Zierbena lehiatu dira. Bermeoko taldea sartu da aurrena, denboraldi osoko estropada onena egin du Urdaibai. Atzetik 2. Zierbena iritsi da, 14 segundora. 3. Donostiarra eta 4. Orio. Lehen igandeko emaitza horien ostean datorren igandean lehiatuko dira 2. jardunaldian, Kontxako bandera eskuratzeko helburuarekin. Sasoi betean daudela erakutsi dute bai Arraun Lagunakeko zein Urdaibaiko arraunlariek. 2. jardunaldiari begira alde itzela eskuratu dute eta beraz lasaitasuna ere bai.
Dena dela ikusi behar datorren igandan ere lehenengo postuari eusten diote. Heldu gara amaierara, hauek izan dira jasotako albisteak gogoan izan, astelehenetik ostegunera, hemen izango gaituzuela arratsaldero, 5, 6 eta 7 eta baita nola ez 8:30. Gure webgunea hamaika.eus eskuragarri duzue. Rebel Noise taldearen idazten dizut bideoklipa dator orain. Bihar arte eta ongi izan.